Eso, Andrea Naiz eta gaur hitz egingo dizuet Esperako tranbia liburuari buruz. Hasteko Unai Elorria eta Elkar argitaletxeak argitaratutako istorioa da. Liburu honek kontatzen digu Lukasen istorioa. Bera dagoen adinezko gizona da. Gainera, mendia gustoko du, baina ez da inoiz joan eta nahiko markatuta dago horregatik. Ospitaletik ateratzen denean, bere arrebaren etxera bizitzera joan behar da. Eta momentu horretan ezagutzen dute Markos, etxean dagoen okupa. Liburo osoan zehar ikusten dugu Maria eta Lukas gazteak zirenean eta aldi berean orain bizitzen ari diren gauza guztiak ere. Haiek ikuspuntu desberdinak ematen dizkigute Lukasen zahartaroa nola bizitzen ari diren ikusteko. Liburu hau helduak nola bizi dituzten haien gaizotasuna kontuan izateko era oso ona da. Gainera, pertsonaien guturak biltzen ditu. Haien gastaroko kontuak, beren bizitzako pertsona garrantzitsuak, saletasunak eta kezkak kontatuz. Benetan gomendatzen dizuet liburu hau historio polit eta unkitua nahi baduzue. Niri asko gustatu zitzaidan. Agur.